Ikusten duzuen moduan eskuartian dakot kaixomundua.eus lehiaketako webgune honeraren sarixan garaikurra, kasu honetan, lasai, ez dela neria, onduan dakoten bikotiana baizik, Peio eta Oian, eskerrik asko guri tartetxoa ditiatik, eta zeu egin gotzez, zeu nada zorionak. Eskerrik asko. Kaixomundua.eus lehiaketako webgune honeraren sarixa eskuratu duzue, zelatan aurkeztu zinen lehiaketa horretara? Gu geuden dualeko epean eta klasean geuden pertsonei eskatu ziguten jarri ginen lehiaketan eta barduan gu aurkeztu ginen lehiaketara esperantzarekin irabazteko edo gutxienez parte hartzeko eta nahiko ondo urten da, gu posik. 1000 ikasletik gora, 50 ikastetxetik gora, jente pila bat aurkeztua eta zuen aukeratu hau, honena moduan, ez da gehi, pentsatzen dut horrek posik gongo zaila horretik, ez da? Ez genuen espero, sorpresa oso gana. Zein ja kaixomundua.eusen helburua, ze helburu dako lehiaketa horrek? Kaixomundua.eusen helburua azkenean da fomentatzea edo moduren baten ikastetxeak edo ikasleak sortzea euskarazko balio berriak edo azkenean da sortzea webguneak euskaraz eta hori da indoguna guk azkenean. Prozesua zelakoa izan da? WordPressekin egin dugu eta ni ez dut erabili, ez nagoen erabili lehenetik baino Oianek bai, eta oso erraz egin dugu eta oso guztu. Hoxe begaldetu minutzuen, zuek aurretik webguneen munduan eta ibilitza zeuzein, lehenengo aldizia zan edo? Ni lanian bai erabili dut noiz behinka eta gero bai klasean erdi mailan baita erabili nuen, baina ez gehiago. Ni ez. Ikusten gana, pantailan pinen bat zuen webgune berritu hori, kaonbi aukeratu duzu, kasu honetan Arrasateko elkarte bat da, zatik aukeratu duzu, kaonbi? Guk aukeratu baino, igual izan zen, eurek torri zela gu gana, ze torri zen unibertsitatera webgune berri baten bila, eta gu gadunez hori dualeko epean, guk hartu genuen lana. Aipatu zuen WordPressekin eta ibilizaila lanian, zer da topau zegoena? Eurak etorri zianian zuena, webgune bat bihutia, zer da euren lehenengo webgune hortan edo dana dalakoan klikatu zegoena, zer da topau zegoena momentu hortan? Informazio oso generala, azalduta, baina ez dagoen oso ondo azalduta eta oso visiblea oin dagoen moduan, eta oin esartzen zare eta dau informazio guztia oso visible eta oso erakargarria da. Zela, prozesu ipatu du, baina zela zizinen hori garaketan, nondik abiatu zein, zein izan zen abia puntua? Lehenengo izan genuen hori euren webgune zarra eta euren webgune zarren zeuden informazio ezberdina erabili dugula berrirako, baina ez dugu erabili diseinua. Eta diseinua hori izan zen hasieran hartu papel bat, zirriborro harin bat, eta esan, nahi dugu izate holan, pentsau pizkat generalki eta gero joan zehazten lortu arte amaierako emaitza. Zaila izan da? Irudiotan dakon webgunea egitea edo? Ez, WordPressekin oso erraza. Klasien eta horretik ibilitza zuzen olakoak egiten, ala lehenengo aldizi izan da, baita? Ni pizkat, baina oso gutxi. Zeuekin jarri ziren, beraz, harremanetan kaonbikoak, ez da gero prozesuan ziar eurekin batera ibilizain, erakusten itxezain aurrera pausuak, edo piti bat eurekin elkarran horretan ibilizain. Erakusten baina horrealdea ingauen libre, eta gustatu zaie eta oso posik egon di. Bukaerako emetza erakutziko zotzain eurari, ez da joran aldetik jaso zuen feedback hori zelakoa izan den? Ez, hori, etorri zen egun batean asoziaziako kide bat eta erakutsi genion geukan web horria eta berari gustatu zitzaion, orduan ondo. Hemendik aurrera, ez dakit eurekin elkarlanean jarraituko duzuen, zerbait komentatu duzuen eurekin edo? Ez dugu komenta, baina nik espero dut baiet, ze azkenean webgune ondo dago, baina azkenean faltaiak oso gauzak, ez da zerbait definitiboa. Hainbahatiak oso hendik aldaketa batzuk, baina hori, ni gutxienez posik nahi badabe aldaketaren bat edo jarraitzea lanean. Lehiaketi irabazi jozue bentsat, diseinu aldeotik edo, hauek isen moldatu zen taldia edo bikotia izan zarelako, baina esan duzu, ez? Ondiko nebal zer horret faltaxakola horre hobeketako, zein ja urrengo, zeintzu dia urrengo biharreko pauso horreik edo?
adibidez, badaukagu blog atal bat, baina ez dago bat ere garatua, dago diseinu nahiko simplearekin eta faltaiako postak edo berriak, eta hori, eta bere nahi badute gehitu katuen argazkiak, baditugu batzuk, baina ez dauzkaten katu guztiak, orduan horrek ere eguneratzen joan behar dira. Hori ez dakit gai izango zen egiten ikasketakin konpaginateko, edo pinin bat zela erongo zuen aurrera. Bai, ondo. Lehenengo esan du, zu pinin bat ibilisa dela, webgunean mundu honetan, zuretzat lehenengo aldixa dela, ez dakit aurrerantzian, beste lehiaketa, beste golako proiektu bat hartzeko, gogoekin zeuzen edo... Bai, oso pozik ibilina, eta beste bat beba egingo nagoen. Jakin dizuen, usteot lehenengo aldixa dela, ikastetxo hontako jentia lehiaketa hortara punteien dela, eta lehenengoan irabazin jozue. Ez dakit, baitan mentzat zuen izena mentzat idazteak gelditu da. Ez dakit zer esposaketan dauen horre baita zuen zat. Ez dakit, oso posika. Eta horkizunean, webgunean munduan lan egiteko aukeria baldin bat kutzue, jarraituko zuen, ala zein tentzinekin zabitzei? Bai, ni bai, asko gustau ja. Bai, ni bai, ni jan hau lanean eta nahu bai horretan lanean, hasi ondo. Proiektu honek beraz, zeuri, kasu honetan atiak eraidotzula esango eke? Bai. Bikote, mila esker gure pinu bat, prozesua zela fandan erakustiatik, zorionak berrez be, egin jako lanatik eta segi berdin lanean. Bale, mila esker.